19. mendian zehar, milak euskaldun izan ziren itxasoetan barrena ibilizianak, batezera Ameriketara juten, beste herrialde batzutara ere bai, Filipinas aldea, Asiako bastarretara, eta bar, ba, ono bizimodu baten bila, ba hemendikan alde inbiarrian izan zianak. Etzian euskalduna bakarrik izan, Europa guztietik milioikak izan zian itxasoratu zianak, eta ono, ba, garai hartako, ba, esango genduke, oikuak zian, itxas merkataritzan oikuak zian itxasontzitan, ba, itxasoratzen zian. 19. mende lehen erdialde hortan, batez ere belaontziak zian, oraindik haiziak mugitutako itxasontziak zian, ba, nagusi. Gio 19. mende bigarren erdialde horretan, ba, bueno, bapore dun ontziak nagusitzen jungo dira, geote itxasontzia ondileagoak izango dira, burdinezko kaskoekin eta bar. Itxasontzi horietako bat, Euskal Herritik abiatu zen itxasontzi horietako bat, izan zen Leopoldina Rosa, 1842an itxasoratu zen Baionatik, Pasaian ere geldialdi bat egin zuen, eta bitan, ba, gutxi gora bera, 300 bat lagun hilo ziren itxasontzi horretara, Montevideorako bidaian. Noski, beak itxasoratu ziren, ba, garai hartako itxasontzi eder batean, fragata bat, zan, 3 mastatako fragata bat, garai hartan, ba, bueno, merkataritza hortan, itxas harreman horretan, oikuak ziren zamaontzi batean, eta, bueno, ba, oiko bidai bat egitea itxasoratu ziren, Leopoldina Rosa itxasontzi honek hainbat bidai inak zituen, Euskal Herria eta Montevideo artean, eta hau izango zen, ba, bidai horietako beste bat. Bidaiak 3 hilabeteko iraupena izaten zuen, baina bueno, dana guzti zuten, ba, inungo arazoi gabe, ba, iritsiko zirela, ba, ben helmugara. Baina hortxe iriste hart zeudela, Montevideoko inguru hortan zeudela, ba, itxasontzia ondoratu gintzen, eta 300 lagun horietatik gehientsuenak, ba, bertan ito zian. Gaur egunean ere ikusten ditugu, ba, nola milak eta milaka, ba, migratzaile, ba, itxasoetan barrena ibiltzen dian, baina garai hartan bezala itxasontziek onenetan ibiltze aldia, kondiziorik onenetan ibiltze aldia, horrela alda gaur egunean ere. Bero, ba, zoritxarrez, 21. mendean migratzaileen egoera zeharo desberdina da, eta bidaiatzeko modua baita ere, izan ere orain itxasontziz bidaiatzea ez da luxuzko gauza bat, eta iristen direnen profila gehien bat asilo eskatzaileak edo babes politikoa eskatzen dutenak dira. Duela 10 urte, udaberri arabiarrek eta protestek eztanda egin zutenean, mafiak eta trafikatzaileak probetxu hartu zioten ezegonkortasun politikoari, eta beraz nolabait eskaintzen hasi ziren, migratzailei eskaintzen hasi ziren Europara bidaiatzeko modu bat. Egia da, Ekialde Hurbiletik Europarako bidea, hau da, Mediterraneo itsasoa gurutzatzeko bidea ez dela berria, tradizionalki, historikoki beti existitu izan da. Arrantzaleen ontziak, egurrezko ontziak hartu, eta trafikatzailek nolabait transformatu egin zituzten. Sotoa ustu egin zuten, eta beraz, migratzailei 3 aukera ematen hasi ziren prezioaren arabera. Gutxien ordaintzen zutenak, sotoan jartzen zituzten, denak pilatuta, gero erdi mailako maila bat ere bazegoen, bigarren pisuan, eta gero gehien ordaintzen zutenek, ba, lehen pisuan bidaiatzeko aukera zuten. Zer gertatu da? Azken urteetan, ondoratze asko ikusi ditugu egurrezko arrantzaleen ontzi horietan ez direlako bat ere egonkorrak. Soto guztia ustu ostean pertsonak bertan sartu eta askotan oreka galdu eta ondoratu egiten dira, eta beraz, ba, ondoratze tragiko asko ikusi ditugu azken urteetan ontzi horietan bidaiatzen zuten migratzaileen historioekin. Gero, urteak pasa diren heinean, trafikatzaileek demagun oferta merkeagoak ematen hasi dira, eta orain ikusten ari gara, asilo eskatzaile asko gomazko zodiaketan gurutzatzen dutela Mediterraneoan, gomazko zodiak batean. Trafikatzaileek egun eskatzen duten prezioa 500 € eta 1000 € artean dago Mediterraneoa gurutzatzeagatik, eta oro har
bidaiak 7 egun irauten du gutxi gora bera iristea lortzen baldin badute. Zergatik gurutzatzen dute itsasoa gaur egun migratzaileek? Ba, ez daukaterako beste erremediorik. Bere jatorrizko herrialdeetan ez dutelako bisatu bat lortzeko aukerarik, ez dute modu seguru batean hegazkinez bidaiatzeko aukerarik, eta beraz, baien bizitza arriskuan jartzen dute, bai ala bai, jakinda gainera, eta hau da agian desberdintasunik handiena, jakinda, 21. mendean, haien bizitza arriskuan jartzen ari direla.